Benetan, ez nuen pentsatzen Nafarroako PSISak ekarriko zenituela eztabaida honetara, ze hor galtzeko guztiak dauzkazue. Ze PSIS figuraren bidez, egin dute adibidez Arostegia proiektua edo egin nahi dute, Iruñetik inposatuta 250 etxebizitza unifamiliar, golf zelai bat, hotel bat eta abar, udal autonomiak esandakoaren kontra, eta PSIS figuraren bidez ere planifikatu zuten Gendulain. Gogoratu ezazu zer izan zen Gendulain, 19.000 etxebizitza berriko hiri oso bat, Iruñetik 10-15 kilometrora zegoena. Beraz, hori baldin badazue zure defensa lerroa, oso ahula iruditzen zait. Transparentzia aipatu dezu, bai, transparentzia pilo bat egon da. Eudeli pasatzen zaio legearen proiektua, txostena eman dezala, iritzia eman dezala, baina gero hau, proiektu hauek emendakin bidez sartzen dezue. Eta ja, Eudelek eman du ja bere iritzia lege proiektuaren inguruan. Emendakinei buruz ez du ezer esan. Lasai, ze urtaran ere deitu diogu, eta bere agerraldia eskatu dugu, Eudeleko presidente bezala, hemen bere iritzia eman dezan, ze uste dugu, hor, jokatzen ari zaretela edozein modutan, transparentziarekin ezik. Gure interpelazioko galdera oso zuzena eta argia izan da, zergatik inposatu nahi dituzue. Ze larritasun dago honetarako, aipatzen didazu NIMBY efektua, aizu, baina proiektu hauekin ere, kontran dauden gizarte mugimenduak ez dira apalduko. Gure ustez, badago lekua egungo plangintzaren hierarkian, egungo plangintzaren sisteman, halako proiektuak ere beste modu batean, patxadatsuan eta ikuspegi integralagoarekin egiteko. Ze, badirudi, orain persak dauzkazuela eta badirudi etxeko lanak ondo egin gabe, harrapatuak izan zaretela, ez da? Energia berriztagarrien zabalpen eskasagatik, zaborren krisiagatik, aipatu dezu zaborren kolapsoa. Guazen hori konpontzera, guazen egitera lurralde plan sektorial bat zaborren arazoa konpontzeko. Baina ez atera proiektu mota hauek erabateko inposizioarekin esartzeko nahi duzuen tokietan, erabateko diskrezioarekin lakuatik. Gainera, EH Bildutik prest gaude hitz egiteko zaborren inguruan lurralde plan sektorial hori egiteko. Benetan uste dugu hanka sartzen ari zaretela. Ezin dela alboratu lurralde antolamendu egokia egiten ari zareten bezala. Ezin dizkiezuela udalei inposatu zuei bakarrik komeni zaizkizuen proiektuak, gizartearen zati zabal baten inolako parte hartzerik gabe. Ez alboratu planifikazio egokia, Tapia sailburua, ez alboratu udalen autonomia, eta ez alboratu parte hartzea. Bira, EH Bildun esan bezala ez diogu beldurrik proiektu estrategiko ez hitz egiteari eta adosteari. Jarriko dizkizut duela gutxiko azken hilabetetako hiru adibide. Maiatzean, bateria elektrikoen gigafaktoria bat egitea adostu genuen zuekin. Horretarako, Minauko parke teknologikoa zabalduko da. Zure lehen galderan gaur goizean ere, hitz egin duzu horri buruz, 74 hektarea zabalduko dela. Hori, gure pixkate gure laguntzarekin edo gure apoioarekin ere aurrera atera da. Ekainean, Euskal Energia Ituna bideratzeko ibilbide horri bat adostu dugu zuekin ere bai. Eta horren ondorioz, deskarbonizazio ponentzia bat egiten ari da, oso interesgarria, segurazki hortik ere proiektu batzuk eratorriko dira, eta saiatuko gara, gure iritzia ematen, eta interesgarriak baldin badira, hobekuntza medioambiental bat benetan ekartzen badute, adaptazioaren teoria hori nire pixkat zalantzagarria iruditzen zait, sartuko gara akordiotan, Tapia sailburua. Eta irailean ere, natura ondarea konserbatzeko legean akordio bat lortu dugu zuekin. Eta hortik imaginatzen dut ere, proiektu interesgarriak aterako direla. Korridore ekologikoekin lotutakoak, eta abar. Beraz, honekin erakutsi nahi dizut, EH Bildu prest dagoela akordioetarako, eta alor honetan alboan izango gaituzula, proiektuak ondo planifikatuta baldin badaude, eta udalen autonomia errespetatzen bada. Baina zuen asmoa baldin bada, proiektuak planifikazio integralik egitea, eta udalei lakuako eserleku batetik inposatzea, eta hori da proiektu hauekin egin nahi duzuena, sentitzen dut, baina aurrean egongo gara.